Palestina aurrera! Palestina aurrera! Palestina aurrera! Palestina aurrera! Palestina aurrera! Es, ocupación y qué es. Ocupación y qué es. Ocupación y qué Israel,
boicot, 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 apartheid gelditu, Palestina askatu, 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 apartheid gelditu. Palestina askatu, Ez da gerra bat, genozidio baizik. Ez da gerra bat, genozidio baizik, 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 ez da gerra. Israel hiltzaile, Europa laguntzaile, Israel hiltzaile, Europa laguntzaile, Israel hiltzaile, Europa laguntzaile, Israel hiltzaile. Boicot, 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 Israel hiltzaile, Europa laguntzaile, Israel hiltzaile, Europa laguntzaile, Israel hiltzaile, Israel hiltzaile, Ibaitik itsasora, Ibaitik itsasora, Ibaitik. Zelan egin berba herri bati, non gosariko janak bomba usaina duen egunero. Gosaritarako bombak ez diren ezer baldin bada bat ere. Herri bati, non eriotza arnasaldi artean den gertatzen. Hala esan dit Mohamed el Kurdek, nik eriotzaz ez baitakit ezer. Nik ez dakit ezer, hemen nire gela aratzean nire aurki erosoan. Hemen Gernikaren herrian, gure herri kolonizatu eta inoiz kolonizatzaile. Eta berdin mendebaldarrean, milaka kilometrotara, kafea eta egun goxoak. Aurren bat jolasean auto bat pasatzean besterik ez da entzuten. Entzungor egin dezaket, zergatik dain erraza entzungor egitea. Genozidio bat milaka kilometrotara ere entzun beharko litzateke. Nik ez dakit ezer. Baina gogoan dut Andrei Jeurdin bat Parisko manifestazio jendetsuan. Zelan etorri zitzaidan eskuarteko kartelak zerrote zioen galdetzen. Palestinako genozidio euskaraz idatzita egonagatik nahiko unibertsala ez balitz lez. Zer eta esateko ez da genozidioa. Ez da genozidioa zioen ez ozeanoz bestaldeko politikari batek. Ez ozta ulertzen ditudan hizkuntzetan idatzitako komunikabideek.
baizik eta une hartan nire parean emakume ile urdin batek. Eta zelan ez dela genozidioa. Zelan ez errefuxiatu guneak ari direnean bombardatzen. Euren gorputzaz gain denak kendu dioten, euren gorputza baino ez duten pertsonak direnean jo puntua. Eta gorputza ere ari zaienean aitzen gosea, polioa eta hepatitisa. Euren gorputza gazako lurraren fruitua delako. Gorputz oro, gorpu izan arte ez du delako lurperatuko Palestina. Eta zelan ez da hori izango genozidioa. 24 orduko epea etxetik alde egiteko. Norabait, edonora joan zaitez, alde hemendik, zure lurra ez da zure lurra. Elikagaiak betetako kamioietara oldean hurbildutako herritar sarraskituak. Elikagai bila oldean. Oldean sarraskituak herritarrak. Helduak, umeak, herritarrak, zibilak. Tanken kontra harriak. Lurra defendatzeko, lurra bera ez dagoenean besterik. Sarraskia, gosetea, tortura. Ale-zale guriztegian txertatzen goazen zentzugabekeriak. Harik eta gure zentzuzko egunerokotasun normalean paisaiako elementua diren arte. Urrutiko paisaia zarata gabe. Eta galdetu nahi du zelan heldu garen onaino, baina bada zalpenik. 80 urtetako historia koloniala eta 5 mende aurretik gutxi batzuen aberastasuna askoren minaren lepotik. Mendebaldea ekialdeaz bazkatzen beste behin. Eta zergatik ez? Zertan eztabaidatu egingo genuken moduan joko zelaia malkar bat ez balitz. Malkarra da. Estatu Batuek betatu badezaketen nazioarteko justiziak epaitua zer da Nazio Batuen erakundea. Zer nazioarteko zigor auzitegia, onartzen bada nazioarteko legea. Bere horretan luze eman genezakena kritikatzen. Gutxiengo boteretsuenek nahieran oker dezaten. Eta onartu diodanean esan nahi dut jarraitzen dugula egunero ordu berean jaikitzen ogia erosten, lanera joaten poteak hartzen, normala balitz lez. Eta ez dakit normala den honezkero, ez dakit normala definitzen, baina noski badela logikoa. Kolonialismo neoliberalaren ondorio guzti zentzuduna, zentzugabekeria hutsa den arren, sarraskia den arren, genozidioa logikoa. Eta nola geldiarazi ez badugu logika hori iraultzen. Hogei urtean, 40 urtean, ez dakit non egongo garen. Segurenik biziko gara oraindik ere elitei gure existentzia errentagarri bazaie, edo aldatu badugu zeozer. Jaiotzen eta jaiotzear daudenek genozidiari pentsa ezina iritziko ote diote, galdetuko ei dute. Zelan gertatu ote zen, zelan utzi ote zuten hori gertatzerik, zelan utzi ote genuen, zelan ari ote gara uzten. Ikasiko aldugu, zergatik ez dugu nezker ikasi. Beti da berandu egin, eta horrexegatik hau da unea.